Nik uste oso saio politia izan zala orokorren, ni behintzat oso guztua haitu nintzen eta ingurun sumatzen una zan besteak ere oso guztua zeudela. Nik uste nabarmena zala ja 4 egun ningen itula elkarrekin eta gure arten beste konplizidadeo beste talde giro bat zeola. Eta ere bai azpimarratuko nuke kalean izate horrek ere iruditzen zaitela hortan lagundu zura, ze ordura arteko saioak askoz egitura itxiagoa edo zekaten, beste espektakulutik edo gehiago zekaten beste modu baten. Eta orduan iruditzen zait giro hortan ere lagundu zura kalean izateak, askeago edo izateak. Eta, bueno, egia esan ondo ikusi nituen danak. Politia izan zen nahi bez Mexikanekin astea, hasiera politia eman zen hasieratik kale giro hortan indarra jarri edo. Eta gero azpimarratuko nukena bereziki gustatu zitzaiten bi kubatarrek Iranek eta Joslaik balkoitik balkoira intzuten saioi, iruditzen zait oso politia izan zela. Esan zigutenen batea tokatzen zitzaigula, batea kantatzea edo, biok elkartu ginen eta hasieran zalantzan nahitu ginen Guantanameran egin edo ez, baina azkenen erabaki genuen biok erosogo egote aldea edo bakoitzak beri aitea. Berak proposatu zian nahiago zula berdinetik berdinera edo aritzeko musika gabe aritu, eta orduan hoxen genuen nik nire doinua aukeratu, berak bere dezimatako doinua, eta hola xen genuen.